Bagoaztiketa, hor da Kortaren oiua. Lehen postuan Orio bigarren kaletik. Hor duzue. Ez dago arrokeririk. 10:27. Segundu bat gehiago Arraun Lagunak entzat. Nahiko zabaldu da orain Oriotarren untzia. Hor dira biak. Orantxe gurutzatu da Santanderkoa. Honek ere orantxe egingo du maniobra. 3. tokian Santander. 10:50. Txemi Galarragak emango dizkigu gero, denbora zehatzak, epaileen ingurutik. Hortxe dira zarauztarrak. Jose Angel Lujambioren agindutara. 10:59 11 inguru, hortxe dira bera zarauztarrak ere. 4. postuan momentuz, orain buelta egin behar dute, 4 untziek. Orio beraz lehen postuan, orain oso ondo fundala kanpoaino, hori jo izegutu nahi hortan, eta nik uste dut oin barrua pixken bat akusatu ingo dula, ez? Hori jo ikuste dut oso ondo datorrelo oin barren aldea, eta nik uste dut oin pixkat atzeatu ingo dela. Denborak, guk hartutako denborak zer zaizkizu, ez dira beste mundutuak, Ez, baina, bueno, ikuste da, aize desente daola kontra, eta olatu pixkate bai, orduan, bueno, ez dira denbora txartxarrak, Ikusiko dugu beraz. Hemen dugu berriz ikusita maniobra. Orio eta Arraun Lagunak izan ditugu burruka bizian. Oriorentzat 10:27 hartu dugu hemen. Arraun Lagunak entzat segundu bat gehiago. Santander 3. Hor duzue, Donostiaren Lana. Eta Zarautz 4. Txemi Galarraga balditugu hor epaimaian hor hartutako denborak. Bai, baditugu honez gero, eta guk esan bezala, Orioren denbora konfirmatu beharra daukagu, 10 minutu eta 27 segundu. Segundu bakar batera Arraun Lagunak, 10 minutu eta 28. Eta bueltako lanak egiten ditugu oriotarrak. Hor dira, Jose Luis Kortaren arraulariak San Nikolas untzian. Eta hemen da baita ere, Arraun Lagunakekoen branka. Ez dagoen zorrelako diferentzia hondirik, bueno, bala bai, zerbait. Hor teleobjektibo bereziaren bidez, bertatik hartuta ez zirudien, diferentzia handia zenik, baina orain ikus daiteke, badela bai, badagoela diferentzia. Eki olatua nola hartzedan, olatu gainen jutezean o besti hartzeko da honorre aldia bilatzen da, ez? Enbarkazio baten tartia zeitu nite olatu baten besten tarten. Hor dira, Arraun Lagunakekoak, Azier Lopezen agindutara, Lugainen eutzia. 10 eskatzen du, Azier Lopezen. Espriborrera begiratu eta oriotarrak aurreratzen ikusi ditu, horregaitik esfortzu berezi hori. Hemen Korta oiuka. Kortak alderantziz, Baborrera begiratu du. Ziabogako denborak dituzte orain pantailetan. Lan erditan, lehen txanda honetako 4 untziek egindako denbora. Segundu bat lortu du Oriok Arraun Lagunaken aurretik. 13 segundutara Santander. Eta 22 segundutara Zarautz. Eta burruka bizian ditugu Orio eta Arraun Lagunak. Burruka bizian joatea mesedegarri izango da bientzat, Lucia. Bai, dudarik ez, beti aldamenen kontraioa dezula nahi gabere geixio itezu, ez? Baina, nire uste oso bentajak txikileak entzen idela, Nire uste baina bentajak genioken dubertzio Arraun Lagunekin. Bai, jauna. Hemen dira Donostiarrak, pitin bat aurrerago oriotarrak. Gero bigarren txandan argituko dira zalantzak. Edo Orio uste baino makalago ari da, edo Arraun Lagunak uste baino hobeto. Bai, orduan ikusita gero danak jakingo dute. Dana gara jakintxuak orduan, Hor dago komeria. Jose Luis Korta oiuka, untzi bat, ez dago diferentzik gehiagorik, eta guatzen atzera. Nik uste dut bilak gaiko diela estropa oso maiten, porque ikuste dira Santander da Zarautz oso atzeatuta. Izugarri atzeratu dela, izugarri. Izan leike, Arraun Lagunak estropa oso maiten. Leheno komentatu dugu, publikoen aurren dizola, eta orduan posiblea de haun dizazkala estropa oso egiteko, ez? Atzetik aurrera etorri, eta hemen dira Orio eta Arraun Lagunak.
Jose Luis korta oiuka. Guazen. Hori da kortaren animo oiua, baina ezin aldegin. Hortxe dira arraun lagunakekoak bertan. Baina emate du olatu polita hartu dutela. Ez da txorakeria palka ateratzea gaurko honetan, Ez. Erabaki egokia izan da hori. Gero izanik gainea izetxuak olatu bizkabatzen ditu, eta gero motorren baten olatuak ura hartu lehik, eta ni uste eta kalte baino meserek eriko diola da, eta palka batek. Hemen arraun lagunakekoak. Olatu hartu nahia. Orain guazen. Hemen Oriotarra. 17 minutu. Badoaz aurrera, Laizter sartuko dira. Baia barruan azken alegin egiteko. Bai Oriotarrak eta baita ere Donostiarrak. Baina distantzia orain handia da. Bai, eta nik uste de gainea arraun lagunak oso estutzen nahi dela. Unua bastarra etortzen dira eta Laizter gatuko da lotu igabe. Nik uste dut Orion atzea bizkatu mertzula eta orduan bakio unu alde enfilatu eta hobeto etorriko zala. Hortxe dira Oriotarra. Oso bizi orain arraunean Orioko mutilak. Bai, olatu gainean beti errexo harrapatu ditea palak eta... Distantzia lortu dute, bai jauna. Behar bada 3 traineru, hortxe izango gara. Aurretik Orio, bigarren postuan, arraun lagunak, 3. estropada eremuaren erdikaldetik, Santander eta atzerago Zarauztarrak. Hori aurretik. Oraintxe zartu dira baia barruan. Badoaz kortaren gizona. Olatu hartu nahian oraintxe. Olatu puntan hor. Oso ondo Oriotarra. Atzetik arraun laguna. Hortxe duzu bi untzi hauen arteko distantzia. Oso gogor, Orio eta arraun lagunak. Epaia bandera astintzen, kortari azaldu dio. Estriborraldera joateko. Nik uste epaia goingo nankaz hartu dula, porque... Distantzi desentea dago. Distantzi desentea eta gainea ondo enfila duta dizuela ikia bere kalea, ez? Hai, arrazoia duzu. Hemen ikusten dut oso ondo. Bizkatu nu alde torritea dago, baina... Lehen balizako banderatxo txuria. Ez doa, haino Orio. Eta atzekaldetik beste burruka bat egiten ditugu. Luis Mari Lasagasti Santander 3. postuan, oso nabarmen. Eta 6-6 untzi atzerago oraindikan Zarautz. Bai, gaur Zarautzek, nik uste baino lan gutxilu iten Zarautzai da. Aurrenen gurtia hemen kontxan da, bueno, urduri bizken bat igual izango zion da, horrek etzile ematen larunduko. Jarrai dezagun amaiera. Hortxe ikusi dituzue balizak, orain ikusiko dugu distantzia, hortxe dira Oriotarrak. Berie bizian Oriotarrak. Beste 10-ekua. Atzera begira korta. Azken 10-ekua. Hortxe dira. Bukatu du Orio. 25 kongelatu dute gure lagunek kronometroa. 26 hartu du nik. Hemen da bigarren arraun lagunak. 12 segundu inguru. 12 segundu inguru. Orain guztiz nekatuta. Hemen 4. postuan diren Zarauztarrak. Eta bukatzen Santander. Hor dira, Kantabriarra. 21 minutu eta 3 edo 4, hortxe bueltan, 4 emango dizkiogu behar bada. Eta hemen Zarauztarrak. Lujanbioren agindutara Zarauztarrak. Zaila bukatu nahiean.
Geroxeago emango dizkigu Txemi Galarragak epaimailan hartutako denborak. Orantxe